Egunon guzti hori, eta ongi etorri Euskal Herria Bilduren lehenengo konferentzia munizipalistara. Konferentzia munizipalista egin behar genuen, aspaldi, pandemiak etzigun utzi, baina postekoa da benetan gaur berriz elkartu ahal izan dugula. Postekoa da batera gaudelako, postekoa da elkarrekin gaudelako, eta postekoa da batez ere aurrerantzean ere bidea elkarrekin egingo dugulako. Eta horretaz datza gaurko konferentzia munizipalistak. Guztion artean, aurrera, nola egingo dugun, elkarrekin ikasi, elkarrekin hitz egin, eta elkarrekin adosteko. Posi gaude, batez ere, elkartu garelako, ordua zelako zuen guztion aurpegiak ikusi, bata bestea besarkatzeko, baina posi gaude ere, daukagun indarragatik, posi gaude daukagun etorkizun oparo horregatik. Aurrera egingo dugu, eta nola ez, aurrera egingo dugu zuen guztion eskutik. Aurrera egingo dugu herrietan, herri-herri, lan asko egiten duzuen hautetxi, alkate eta kide guztiengatik. Eta horren erakusle da, gaur, lehenengo hitzartze hartuko duena, ongi etorri emango dizuena, eta gaurko egunari irekiera emango dion alkate berbat. Nagore, zurea da hitza. Eskerrik asko nintze. Bueno, egun ondan hoi. Oreban eretzat EH Bildure lehen konferentzi munizipalista honi ireki ire emati, eh? Eta esker zubinaristaren alkateta zinegotzien arpeile eta hotza izati, eh? Eundaka zeate ogea, gaur hemen gauden tokiko kargu publikoek, baina askoz gehi ogea. 1100 alkate eta zinegotzi ditugu Euskal Herrian zehar barriatuta. Asko gea. Eta zaharritan, ahaztu ite zaigu, lehen indar munizipalista gehala. Eta hori lortzie, ez da erresa. Eta gauze bat izango izuet. Laizte, gehiago izango gea. Behin baino gehiotan galdetze diate, alkate izitie zer dan. Eta ez dakit oindik erantzun egokile zer dan, o erantzuten badakitan. Luze hitz egin esakez, personalki alkate izatik zer suposatzen, zen momentu gogor pasat ditugun, zenbait kasutan nekiatiken, edo lue galdu deulako, ez da? Eta ez tek ez durek izango, batzutan, alkate izate hau, ba, gogorra. Baina, bueno, ze zango izu dezuei, ez? Hemen zaudeten alkateta zinegotzitek hori, ni bezain besteko ondo badakizute. Horratik, hau ezan nahi dizuet, edo ezkau nahi dizuet, ez? Zaindu dezagula alkar. Eta hau ezan da ere, ni privilegio bat sentitzen naiz, proiektu honetan parte hartzeko aukeri eman dizutelako. Bai, privilegio bat sentitzen naiz, herritarran babes zabala jasota, alkate izendau nindutelako. Eta asebetetzen haulako, herritarrakin elkarlanien ez bide bat eiti, eh? Ederra dalako ikustie, herritarran beharrai erantzute jaula. Eharra dalako, ez, egunero latzen ditugun proiektu horiek ikustie. Eta gaina ikusten dalako, ez, herri obio bat egiteko proiektu hori, ba, bueno, barrutik esautze deulako. Eta, bueno, izbaten esan da, niretzako, ba, bueno, ore bada alkati izatie. Nik ondoiena, nire albun ditudan udalkidik esautze ditut, badakit behaiek lanan hola egiten deben, atzetik zenbat lan da hon. Zorion ez baita ere EH Bilduko alkate eta zinegotzi asko zautu ditut. Jende jatorra izatiz gain, esan dezaket jende oso ona da hola. Oso ondo prestautatako jendie. Beti herrien alde lanaiteula, eta herrien alde lanaitiz gain, ezker zubirianistaren proiektun alde lanaiteula. Prestautako jendie dak, eh? Beretan udaletxe bat kudeatzie zer dan dakile jendie. Eta gure kasun, ba, bueno, legealdi gogorra toka zaigu. Izenek kargu hartu eta hilabete gutxita, ba, pandemiek, ba, bete-betin harrapagindun,
eta guk erakutsi dugu ezta, badakigula erantzuten, badakigula aurre ateatzen, eta aurre atea gehala. Nola atea aurrea herritarrekin egonez, behaien entzunez, behaien beharrak zeintzuk dien ezagutu ez. Eta hortaz aparte, hemen ikustu ditut, lehenengo bigarrengo filan, zinegotzilek, ba, bueno, behaiekin egonez, zare komunitatik sortu ditugu, eta gure kasun, pertsonan jarri ditugu erdigunien. Zaintza jarri dugu erdigunien. Eta ustez, bakoitzek dake honena eman deula garai hontan. Esa dedicación, esa manera de hacer las cosas, el estar cerca de la gente, trabajar codo con codo con ellos y ellas, atender sus demandas y convertirlas en políticas públicas. La gente premia esa manera de hacer las cosas. Se trata de lo que hacemos y cómo lo hacemos. La gente muestra una mirada cómplice, se implica más con su municipio y eso se traslada en los votos. EH Bildu es una fuerza política que no para de crecer, también en el ámbito municipalista. Somos la primera fuerza municipalista de Euskal Herria y vamos a seguir creciendo. Tenemos alcaldes y concejales muy bien preparados, con conocimientos y experiencia, que saben qué es lo que hay que hacer para sacar adelante un ayuntamiento y hacer políticas públicas para mejorar el día a día de sus vecinos. Pero no solo eso. Los y las alcaldes de EH Bildu, sus concejales, trabajan el día a día con unos valores y unos compromisos muy concretos. Compromisos para con su municipio y sus gentes. Valores que se fundamentan en salvaguardar los derechos fundamentales de toda la ciudadanía, en proteger la cohesión social. Y a partir de ahí, construir municipios donde todos y todas tienen una calidad de vida digna. En EH Bildu trabajamos para que nadie quede atrás. Buscamos servicios públicos de calidad, universales. Porque es nuestro deber y es nuestro compromiso establecer las bases y recursos necesarios para mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos, de todos nuestros vecinos. Gure konpromesua da, gure udalerrietan, punta-puntako zerbitzu publikoak martxan jartzea. Unibertsalak, inor atzean ez ustea. Herritarroren oinarrizko eskubideak bermatzea. Finean, herritarren bizikalitate duin bat bermatzea. Gu, eta bizi dugun ziurgabetasun egoera honetan gehiago, gu babesa eta ziurtasuna eskaintzeko gaude. Udalerrio garelako, herritarrengatik gertuen gauden instituzioak. Guri beharri erantzutea dagokigu, eta horrela erakutsi dugu, baita pandemia bete-betean ere. Eskuduntza, eskumen eta finantzazio jokotatik haratago. Erakutsi dugu badakigula erabakiak hartzen. Eta herritarrek eskertu eta zaritu egiten dute jokatzeko modu hau. Honekin batera, gertutasuna, herritarrei entzunez, berain eskarak aintzat hartuz, eta politika publikoak martxan jarriz eta likatuz. Arazoi aurre egiteko, sormen lan batzuk ere egin behar izan ditugu, pandemian ere bai, eta segurazki, pentsatu ez genituen ekintza edo ideia batzuk ere martxan jarri behar izan ditugu. Egoerak horrela eskatzen zuelako, hori egitea dagokigulako. Udalerri hobeagoak egiteko erakusten dugun gaitasuna eta konpromiso hau eskertzen da. Eta beraz, jarraitu dezagun lanean. EH Bilduko alkate eta zinegotziek badugu bereizgarri bat. Bestengatik bereizten gaituena. Eta da, herritarrekin batera gobernatzen dugula. Harremanak indartu eta elkarlanean aritzea gure bereizgarria da. Adibide batzuk botako ditut, hor dugu Garez, herritarren ekarpen ibide emanez politika publikoak indartu dituena, Durango, udalerria berrantolatzeko proposamenarekin, herri galdeketarekin, ezin ahaztu errenteriaz, kohesioa landuz, eta komunitate bakarra garenari ideia hori sustatzeko egin duen lanagatik. Eta nola ez? Desberdinekin lan egin eta adostasunak lortzeko gaitasuna. Ezin ahaztu Galdakaoz. Lau indar politiko elkarrekin udal gobernuan, egunero negoziatzen. Udalerriaren eta herritarren hobe beharrez.
Ez duzu menditu makala inigo. Herri asko esan ditzazket, proiektu desberdinak ere esan ditzazket, eta hau ez zauen gioie, baina bueno, utziko jasute atrilin naola Azpeitiatik itzeite maitere pixka-pixkat, Azpeiti propaganda pixkat eiteko. Azpeitin inguru, ba, bueno, proiektu desberdinatik itzegin esake, edo esan esakez, eraldaketa batzuk jaso ditugula. Baina, nahiago ez, ba, bueno, nahiko ezagune den gai baten ingurun itzeitie. Koarruga doz hauziaz. Uste dudalako, ba, bueno, guztiontzat, baliagarri izan daitezken, ba, ikasgai batzuk atera ditugula. Eta baita uste dugulako ez, gobernatzen ari garen herrietan, ba, antzeko joku politikoren bat ere, ba, egin, egiteko ba, aukera daukatela. Koarruga dozen hauzian, ba, batean, bueno, sekulako zurrumilo mediatiko batean jarri gintuzten. Guz albatzera bezala etorri ziren. Eta gainera, bueno, enpresa pribatu baten ordezkari bezala, eta inolako proiektu errealik gabe, ba, eztabaida mediatiko bat sortu zuten. Eta guk, ba, herri gisa, aurre egin genion auzi hori. Interes partidistak alde batea utzi, eta herritarraren nahiari, bueno, ahotza ematen saiatu ginen udal bat izan ginen. Eta uzet horrei esker, ba, bueno, Azpeitiarrak auzi horri ba, aurre egiteko gaitasun eduki genula. Gezurren aurrien, egia baliatuz. Eskutuko interesen aurrien, guk herri borondati jarri genuen. Eta gainea, gure eiteko modu berezilek kontra jarriz. La politika y la politika municipal se pueden hacer de muchas maneras. Nosotros, en EH Bildu, tenemos la nuestra, con nuestras especificidades. Gobernamos con y para la ciudadanía. Fomentamos la idea de comunidad y buscamos acuerdos con el diferente. Hoxe da, bizi dugun ziurgabetasun egoera honetan, herritarrok, herritarrak eskatzen diguten lan egiteko eredua. Eta ezinbestean, jarraitu behar dugun politika egiteko eredua. Herri gisa, erronka handia ditugu eta beharrezkoa dugu eredu hau lantzea. Krisi klimatikoa, trantzizio digitala, erronka demografikoa, etxe bizitzen arazoa, zaintzaren publikotasuna eta unibertsaltasuna, arazo asko eta askotarikoak ditugu. Eta hori aurre egiteko, prest egon behar gea. Asteburu honetan, Euskal Herriko zinegotzi talkateok bildu gea, Euskal Herriko hiriburuan, Iruñan, erlojuak sinkronizatu ditzagun, elkarrengatik ikasi, eta urte ezberdinetan pilatutako bueno, kapital hau, elkar ezagutarazi dezagun, Euskal Herriari proiektu municipalista hobeago bat eta eraginkor bat eskaintzeko. Honetan ari gea egunero eta honetan jardungo deu asteburuko arauntan ere bai. Ezkerrik asko da noi. Esan dizuet, alkate berba zela eta labur gelditu naiz. Eskerrik asko Nagore. Privilegiatuak esan du, privilegiatuak garela, privilegiatuak guztiok gara, guztiok gaudelako elkarrekin eta guztiok bide luzea dugulako elkarrekin. Egia da, unkigarria ere badela guztiok hemen batuta ikustea. Gaur ez dugu bidea hasten, baina ez da bukatzen ere, gaur jasoko dugu, ez? Hainbat eta hainbat panel ditugu, elkarrekin egoteko aukera dagokagu, gaur jaso egingo dugu eta bihartik aurrera bide hau ere herrietan biderkatu eta gehitu egingo dugu. Ohar batzuk eman nahiko nituzke, egunaren nondi norakoen inguruan, bai? Badakizue panelak, bueno, amarterdiak apurra berandu gabiltza, amarterdietatik amabiterdietara izango dira lehenengo txandako panelak, eta gero amabiterdietatik, ordubiterdietara, bigarren txandakoak. Gobernantza herritarra eta gobernantza feminista hemen izango dira, energia eta etxe bizitza bigarren gunean, eta hirugarren gunean, aparteko sala batean, hezkuntza eta tokiko garapenaren inguruan hitz egiteko aukera izango duzue.
Ordu biterdietan Baskariari hasiera emango diogu, bai? Orduan ordu biterdietan badakizue gaurko Baskaria froga egin dugu eta ia esango diguzue gustatu zaizuen edo ez. Gaurko Baskaria bertako produktuekin eta bertako ekoizleekin, bertako hornitzaileekin eskainiko dugu, bai? Badaude Errigora, Ondalankop, Baserriti Gernikara, Lakabeko lagunak, Behiekokoak eta Kandido Besa upategiko ardoa dastatzeko aukera ere izango dugu. Guztio jaso duzu etiketa, postu bakoitzerako tiket bat daukazue eta bakoitza plater bat eskainiko du. Bai? Baskaria guztiok elkarre ezagutzeko irurtean izan ez dugun aukera eskainiko dugu Baskariak, elkarre ezagutu, elkarrekin hitzegin eta harremanak egiteko baliatu ezazue. Era berean, ikusi duzuela da, erakusketa bat egin dugu, erakusketa horretan aukera izango duzue EH Bilduko udalok egiten dituzuen esperientziak konpartitzeko. Esperientzia aurrerakoiak, bereizgarriak eta benetan bagu indartzen gaituztenak. Aukera izango duzu egun guztian zehar ikusteko eta lauterdietatik bosterdietara postu bakoitzaren alboan, erakusketa panelakoitzaren alboan, herri horretako pertsona bat egongo da, azalpenak eman, galderak egin, edo nahi duzuen informazioa eta harremanak sendotu eta guzti hori egiteko, bai. Ondoren, bosterdietan, hemen bertan, ekitaldi politikoa egingo dugu, bai. Era berean, egun guztian zehar, badaukazue argazkiak ateratzeko aukera, animatu, argazkiak atara, sareetan igotzera, gaur guztia hemen ezin dugulako itxi, zabaldu egin behar dugulako, egiten ari garen guzti hau, eta baita ere aukera izango duzue, badago ura behar duenarentzat, ura hartzeko aukera, bale? Ito gabe, goiza luzea izango da eta. Eta azkenengo ohar bat, orain, familia argazkia aterako dugu prentsarentzako, bai? Orduan, eskatuko dizuet, zauden tokietan, zutik jesartzea, prentsa ona igoko da, eta irribarre egin, irabaztera goaz, asko gara, onenak zarete. Eta hobeak izango gara!